ikusi duzuen bezala, idazle neka ezina dugu Felipe Juaristi. Ondoren, bere olerki bat entzungo dugu. Saio honetarako, beduino bidaiariak esanez hasten den olerkia aukeratu dugu. Olerki hau molde ulertzeko badira bi hitz azaldu beharrekoak. Batetik, beduinoak zer diren esan behar da, eta bestetik simuna hitzaren esan naia. Beduinoak, Arabiako basamortuko nomadak dira, badakizue. Eh? Bizileku finkorik ez dutenak, alde batetik bestera, oasi batetik bestera, ibiltzen direnak, etengabe. Simuna, bestalde, Siria, Sahara, Arabia eta Palestinako basamortuan, hau da, beduinoak ibiltzen dituzten lurraldeetan, jotzen duen egoaize bero lehor areatsua da. Bi hitz hauen azalpenarekin, olerkia ederki asko uler daitekeela uste dut. Beraz, zorroztu entzumena, errezitalaria berehala hasiko da eta. Beduino bidaiariak galtzen dira batzuetan, area monotonoaren bakarra de artean. Eta oasi berderako itzulibidea aurkitu ezean, desertua emakumea dela pentsatzen dute. Biak labirintiko misteriosoak, egunero itxura zalatzen baitira. Simunak aurreko bidaztienak bezala, haiek ere, lastan aztarnak ezabaturik. Gau abailtzen denean, oinak esploratzaile gixan, ferekatzen dute espazio estrañoa. Hauak bilatzen ditu inmensidade azpian ondar lorezko Espainiak. Esku dardartiek dunak errekorritzen dituzte, bular menditsuak balira bezala. Goizak harrapatzen ditu lurrari maitasuna egiten, muño berri baten aldean.